Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Ze abesti da? Uste dut nire abestia moldatzen ari dela. Jo berriz. Zure abestia? Hori ez zen abesti bat ere, ez Antxon! Niri ezaguna egin zait. Zuk beti izan duzu eta irudimen handia? Jarraitu, Antxon, jarraitu. Niri ere gustatuko litzaidake halako gaitasuna izatea, Zabu, zibu, ziburu, zibur, zabu, zaburu, konta hitzazu, zibu, zabu, konta hitzazu, amairu. Zabu, zibu, ziburu, zibur, zabu, zaburu, konta hitzazu, zibu, zabu, konta hitzazu, amairu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, amairu! Zabu, zibu, ziburu, zibur, zabu, zaburu, konta hitzazu, zibu, zabu, konta hitzazu, amairu. Zabu, zibu, ziburu, zibur, zabu, zaburu, konta hitzazu, zibu, zabu, konta hitzazu, amairu. Zabu, zibu, zibur, zabu, zaburu, zibu, zabu, zaburu, zibu, zibur, zabu, zibu, zabu, zaburu. Txantxariak musikari bagara ere, musika sortzailerik trebena Antxon da. Eta musika tresna mordoa jotzen du gainera. Bai, zer da zuretzat musika? Niretzat, nire bihotzaren erritmoa markatzen duena da. Hala da. Dakit nire sentimenduak, aldarteak, egoera desberdinak adierazteko erabiltzen dut bai. Adibidez, dakit, triste nagoenean,
edo haserre nagoenean. Edo lasai nagoenean. Edo pozik nagoenean. Edo etxita nagoenean. Baina hori gutxitan gertatzen zait. Batzutan aspertuta nago. Dilindalan bihar jaia, eskolarik ez, aitatxokin, amatxokin, pasiatzera dilindalan. Eskolarik ez, aitatxokin, amatxokin, pasiatzera dilindalan. Dilindalan bihar jaia, eskolarik Antxon, eta nola sortzen dituzu abestiak? Batzuetan enkarguz, bai, iragarkiak laguntzeko, edo jolasak egiteko, edo festa baten abestia sortzeko eskatzen didate. Bai. Beste batzutan behar bat izaten da, barruko korapilo bat askatzeko era, edo adibidez behin maite minduta egon nintzen. Bai. Ezen oso ondo atera historia, eta hor neukan barne korapilo bat, eta bueno, abesti bat egin nuen. Ze polit, Antxon! Bai, bai. Aizu, eta inspirazioa noiz etortzen zaizu? Inspirazioa leku desberdinetan eta egoera desberdinetan. Batzutan komunean nago eta doinu bat etortze zait burura.
Edo beste batzutan, ez dakit, sukaldatzen. Bai, baino gehienetan egoera bat bilatzen dut sortzeko. Bai. Egoera bat bilatzen duzu. Bai, eta batzutan letra ematen didate ere, bai. Letra bat ematen didate eta abestia egin behar dut. Horregatik harrapatzen zaitugu, askotan, txistuka eta kantatzen eta horrela, ezta? Bai, Sortzelanetan erdi jolasean zabiltzalako. hori da. Niretzat jolas bat da, bai. Gure abestia egin genuenean, letra eman zidaten. Eta gure abestia nola da ba. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Oso berezia naiz, deitzen banauzu, hil egiten naiz. Asmatu al nauzu? Bai, isiltasuna da, segituan asmatu duzu ezta? Ai, hizkuntz mordoa ezagutu dut nik bai. Eta ikasi ere hizkuntz mordoa ikasi dut. Baina ez bakarrik munduan zehar asko bidaiatu dudalako. Ez, gurera etorri den pertsona askorekin komunikatu ahal izateko baita ere. Eta honelakoetan oso baliabide ona dira keinuak. Munduan badago pertsona talde bat, keinuez eta zeinuez baliatu behar dena komunikatu ahal izateko. Gorrak dira, bai, beren hizkuntza, zeinuen hizkuntza da bakarra munduan isiltasuna hilgabe ari daitekeena. Ai, eta zeinuen hizkuntza bakarra ez da existitzen, zeinuen hizkuntza asko existitzen dira. Hemen Euskal Herrian, Espainiarra ala Frantziarra erabili ohi dugu. Eta, dena aldaera txikiak egoten dira tokitik tokira. Desberdintasunak daude Bilbotik Donostira. Gurean badago talde bat, zea maiz, eta beraiek zeinuen hizkuntzan bideoklip bat grabatu zuten. Ikusiko aldugu zatitxo bat. Mendien artean, eguzkia teloian, atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldure zenikoa, aspaldian zestu ez duen obra honetan. Izpitzikiren bat, agertuz doa gaurkoan, poztasun handi batek bezarkatzen nau. Mesedez ozen esan, negua joan egin delak, nire harima hotzak ez du sinisten eta. Laztandu nazaz orain, ururdinen artean, orain lainorik ez da, aurpegi biluziak, taladruak hotzean, garraziriko zenena, gordina maigabean, negua joan gata. Isiltzea. Ez hitz egitea. Ahoa iztea. Isilik egoteko gauza bat. Ba ez egitea oiu eta ez asko hitz egitea. Isildu. Bai, isilik esatea. Ez intzutea. Isilik egotea. Bai.
Norbait oiuka badago eta nereinoa esaten badu isiltasuna, isildu bar garela. Ez zait gustatzen isilik egotea. Aspergarria da, orduan ez. Niri bai. Niri bai. Niri ez. Niri bai, pixka bat bai. Niri ere. Pixka bat. Ez. Ez. Bai. Bai. Niri bai. Bai. Ez. Ez gustatzen niri isiltasuna, ez? Gure irakaslea. Olivia eta Txamatxok eta Patxik eta Itatxik. Nire aitak bai. Isildu mesedez! Nire ama, nire aita. Olivier. Nire amak. Olivier. Bai, gure irakasleak esaten digu batzutan. Olivier. Agurtzane. Agurtzane. Batzutan agurtzanek, batzutan uiukon eta batzutan... Lasai. Bai. Andereinoa. Arte bakarti bat. Gela. Kobazuloa. Esango nuen kobazulo bat. Etxea. Ez dakit. Zinema. Ondata. Jendea korrartzen dulo eta dago gauiko 10 arte. Bai. Orain beste galdera bat. Bai, gustatzen zaidalako. Ez egote isilik. Noretzat ez. Beti itzen bakut. Zer gaitik? Bai. Ez. Dudala ez egiteko gogoa. Nik ere. Niretzat ez da. Kaskotan dago isilik. Pixkat. Bai? Pixkat. Bai. Din din dana, orengoan gora, urrengoan bera. Din dana, hankekin bultzatuz odeien gainera. Din dana, orengoan gora, urrengoan bera. Din dana, ipurdia zaindu geistean lurrera. Din dana, orengoan gora, urrengoan bera. Din dana, hankekin bultzatuz odeien gainera. Din dana, orengoan gora, urrengoan bera. Ipurdia zaindu geistean lurrera. Aizu, Antxon, dena adieraz dezakezu musika bidez? Dena, esan zerbait. Nik lehenengoa. Eba. Gaua da. Eta beldur naiz. Eta susto bat ematen didate. Oraindik beste bat nahi dut. Beste bat. Alainoa parkean saltoka.
Eta lorerik ederrena topatu dut. Nire txanda. Ja ba. Ondartan nago eguraldi ederrarekin. Baina bapatean enbata iristen da. Euria, ekaitza, trumoia! Bai ongi, Antxon. Aizu, beste bat. Ohera joateko momentua. Goxo. Goxo. Antxon, zuk ez duzu abestirik? Ez? Sortuko aldugu. Ideia bikaina, Txantxibiri. Letratik hasi gaitezke? Gurdira joango naiz horri baten bila. Bai. Ideia ona. Pentsatu beharko dugu zer esan. Bota ideiak. Bota ideiak. Musikaria da. Bai, musikaria da. Sentimenduak adierazten ditut. Bai, sentimenduak adierazten dituzu. Musika instrumentu pila bat jotzen dituzu. Eta? Jo, Antxon, honek oso itxura ona dauka, ez da? Bai, benetan. Orain, melodia jarri beharko genioke abestiari? Baina hori berak egin dezala. Zuri etorriko zaizu zer. Naiz ez den oso hizlari, dena adierazten daki. Notak jarriz emozioari, Antxon gure musikari. Joztazu gitarra. Tirrin, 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 tirrin. Aupa txantxari, aritari, segi kantari. Poza emateko bizitzari. Naiz ez den oso hizlarik, dena adierazten daki. Notak jarriz emozioari, Antxon gure musikari. Jozazu txalaparta. Txakun, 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 txakun.
Kaixo, egunon. Ongi, zure bai? Bai, primeran. erki. Eta baldakizu no etorri zen, o... Bueno, musika asko eta musika tresna asko eta biltzen den toki batera, ezta? Bai, hau egia esan, hasiera batean dokumentazio zentro bat, herri musikan inguruko dokumentazio zentro bat. Eta dokumentazio zentroak liburutegi estiloko zerbait dira, ez, azken finean. Mundu guztitik ekarria dira. Bitrina bakoitzian badaude Euskal Herriko soinu tresnak, bino antzekuak beste lekutakoak. Izan litezke Amerikakoak, Afrikakoak, Asiakoak, Europan leku askotakoak. Aerofonuak deitzen diegu, azken finean, airian vibrazioa delako hotsan jatorria. Hemen batzuk ezaguna dira, hemen txendakagu, erdi, saltointa, txistua. Inglaterran adibidez hauxe jotze dute. Berdina da. Oso antzekoa da, soinu tresna. Honek Euskal Herrian izen ezberdinak hartzen du. Oiartzunen burruna deitzen jogu. Araban furru farra, saran burrun baitare. Idatzita gelditu da, baztanaldian hartasorotan sartzen zian hegaztiak beldurtzeko erabiltzen ziala baitare. Wow.